Gaur, Donostiako Ahosabaiak posten dituen gozogile bat izango dugu saioan, bai. Sweet Romako Olatz Lizarralde, bai. Baina ez dugu gozorik egingo, gazia egingo dugu. Ea zer moduz moldatzen garen. Jak! Kaixo lagunak, eguerdion, eta Olatz, ongi etorri, zer moduz? Mila esker, oso ondo, eta zu? Ezin jo be, zuen meneukita, ezin jo be. Baina, ez dugu, oso gintza eman ber gaur, Gaur ez da tokatzen. Gaur gazilla emango jo. Venga. Baina zuzean finakin zeurure gazilla itezula eta ez gutxi. Etxian, zerbait. Ja, etxian zenbazen, hemen etorri zinean aurdun zeunden. Bigarrenaren aurdun, eta orain ja hirugarren auki dago, así que bost guztira etxean, ja. Regarra daka, gozogilak egarra gea, Ai, ama. Bueno, gaurriko deuna da, brokoli pixkat, ikusiko zue, salteatuta, bakailua konfitatuta, eta ingo deu baratzuri saltza bat, eta aldi berian, ikusi nundi noi biltzezean, da ze gauza, azkenengo kukizak intzen ditu nare guretzako ze gauza honak, Bai, gustatzen, bueno, neri zure palmerak ere gustatzen zait, Danetik gustatzen eguta, Ona da honian gusta baitetzaiko. Bueno, ikusiko zue, ehundoko saio bateakoa, eta bakailua, bai. Bueno, Olatz eta lagunak, esandakoa ingo deuna da bakailua, ikusiko zuen konfitatua, baina aurrena ingo ditugu brokoli batzuk salteatuta, belar batzukin, mentakin, baita ere ingo dugu albakakin eta peresilakin. Ingo deuna brokoliri zueskakatea, egosi txiki bat eman, eta egosi txiki hori eman da gero, salteatuko ditugu, gatza eta olioakin eta belarrekin. Ados, horrekin ohetxo bat ingo dio gure bakailuai. Eta bakailua konfitatzeko, ingo deuna da olio virginan, baratzuri ia buru guztia zurituta bota, gero ingo deuna da bakailua bertan sartu, konfitatu, eta ingo deuna da bakailua atea, eta bertako baratzurikin, morteron, ligatuko deu, bertako olio pixkatekin. Eta lioli antzeko bat ingo deu, bakailuan gainean jarri eta gainerratzeko. Eta hori gutxi balitz, ingo deuna da baratzuri saltza bat. Bertan jarriko deu, gurinetan baratzuriak gorritzen, botako deu irin pixkat, lodituko deu, eta arraizaldakin dena lodituko deu. Gero ikusiko deu, iragatziko deu, fin utzi, eta hori ere bai, plateran gainetik botako dio. Ados? Pinta ona. Pinta ona. Bueno, martxan jarriko gea. Bueno, brokoli zueskakateko dizkiozu? Venga, ba. Hau zure kontu, ura jarriko eta hemen egosten, brokoli egosi txiki bat emango jo, guztio, gehiagi emango, hola, aldentitxo utziko ditugu, hemen, hemen txeo, beto. Txikitxoa jakatea izkizu. Hori da, zueskak, bikain. Etxian hola zueskak jate alditue, zemeketa, Gostatzen da berdea sartzea txikiei, baina bueno. Ni bitzen diot, boin prejituta pixkat. Batzutan zuzenian prejitu, baina zuzenian prejitzen baituzu, koipe gehiagi hartzen du. Komen izaten da, eskaldatu txiki bat eman, pixkat egosi, eta gero salteatuta. Primeran. Eta gelditzen dira primeran. Bueno, hemen ingo deuna da, ura jarri, gatzakin, brokoli egosteko, eta ni batzut jasuritzen jungo naiz, hori, bakailua konfitatzeko, eta gero baitare baratzuri saltza iteko. Bueno, Sweet Roma, ze gozo ederra egiten dituzuen. Gozoa beti da ona. Gozoa beti da ona, Gozoa beti bai ona izatea. Ni beti izaten dute, gure gozoke bai, Egun berezitako diala, Egunero hartzen bada gutxi. Eta gero, noiz behinka, ondo goxatzeko hartu behar da, pastelegarren bate bai, Bestela grazia galtzen da ere bai, Beti hartzen badezu berdina. Dudi gabe. Baina hor. Dudi gabe. Xarma galtzen dut, eta noiz behinka, goxo puntua eman bertzaio gorputzai, baino egunero ez da pasatarez. Gainak aurre egun daun modakin, guki jaia itxin behar ditu gure negozioa, zatik ezin da irina txurilla, ezin da azukre, ezin da arroz, ezin da esan dut, zein behar dugu, Bai, hori da, baura eta gutxi. Hori da. Bueno, kontatu, azken aldian, ze gauza, badakit lenguan entzen ditun kukizoiek, kiston itxura zekaela, arrakasta hondiak gaela, ze gauza gehiago egiten aizi azken aldian? Egia da, azken aldian, ari dela geneukan produktu guztia ja finkatzen bezala, Zaila da aldatzia, Aldatze. Horren bila jutea jendia. Bai, eta egia da, zerbaitek funtzionatzen badu zertako aldatu.
baitare. Ez badu funtzionatzen, orduan bai pentsatu behar dezula zerbaitin behar dela. Baina, bueno. Lauin da, bizaltzen badia, kenduin behar da. Gaizki. Gaizki, hori ala izatea, bai. Gaizki. Baina bai, egia esan hori gure martxan jarraitzen dugu, bai tarta pertsonalizatu asko, gero eta gehiago, hori, eventuetan ere hor gaude, eventu desberdinetan, zelen zian gehiago, urtebetetzak eta ezkontzak olako gauza tradizionalak, ez? Baina, bueno, orain enpresetan ere... Bai, aniversariok, edo urteurrenak, eta danetikan pixkat. Bai, egia da nik uste orain dena ospatu behar dela, ez? Daukagula mentalidade hori. Gauzonak ospatu behar dira. Orionez baita, gaina ospatu inberdia. Eta gaina fundamentuakin, ez da? Gozoarekin. Gozoa pixkatekin noski baiet. Baitu, hemen zueskak oida, Txikiagoak egiteizkizu? Bai, gero hauek, baitu, oida, atea hola zueskatxoak, denak, hola. Venga. Bai, gaina lan asko ez dakau, eta hola txirrekitxarrak amongo beha zueskatxoak ateatzen, bale? Oso, ondo. Bueno, eta, zin da arrakasta gehiena dakan pastela, adibidez. Neri beti esaten zidaten, leku batera juten zeanean, leku horren izenak daukan produktua probatu behar dezula. Eta guk azkenean, hori, sweet Roma cupcakeak egiten ditugu, diala bizkotxoa txokolatezkoa da, eta gero gazta krema daka gainetikan. Hori... Bai edo bai? Bai edo bai. Azkeneko aldian etorri nintzanean hori egin genuen bizkotxoa zenariozkoa. Bai. Hori ere, badoa, ateratzen. Eta bai, kukiak hasidia pila bat jartzen modan, eta modak jarraitu behar dira ere, bai, ez? Duti gabe, eta jendiak eskatzeuna, kukaskotan esaten deu, negoziotan. Saiatzen dira zuna esun egiten, baina azkenean bai, bezero edakate o... Azkeneko hitza. Azkeneko hitza, bai, saltzen dana, eta gehien saltzen dana, horre, eman bihartza jo. Bai. Kuki berez egiten, kuki berrik, ez da? Hori da, probatzen, eta bertze ateatzen dan, eta zer ez. Eta, adibidez, jarraitzen duzu zuen kafe goxo-goxo egiten, eta... Jarraitzen dugu, bai, gauzo hiekin, bai, bilina beste dela ditugu, ez? Pertsonalizatutako produktuak, edo kafetegia bere bertan. Eta, bai, superpozik gaude, pandemia pasa dugu... Ez da gutxi. Ez da gutxi, eta oso kontentu, bai. Klientela fijoa eta ona, así que, bori, askoz gehiago ezin dugu eskatu. Bikain. Eta cupcakeak, zein dia arrakasta gehiago dakar? Esan dezu zuen etxekua dakazuela, baina zenbat desberdin dituzue? Astero ditugu 6 desberdin. 5 aste guztietan errepikatzen diala, eta astero aldatzen dugu bat, hori da, asteko cupcake aukitzen dugu. Adibidez, aste honetan daukagu frambuesa. Baina, bueno, cappuccino, limoia, mango... Azkenan, aste bat asko dira, eta orduan, inventatu behar dituzu zapore pila bat. Danetikan pasa behar du. Gure errezetak bezala hemen. Venga, beti berrik eta beti berrik asmatzen. Ez da erresa? Ez da erresa, baina horrek ere bai mantentzai zaitu bizirik, ez da? Bai, txispakin, ez? Bai, txispakin, dudik gabe. Eta, adibidez, esan dezuna lehen hori bai, eventotan, daleku berezitan daola ibiltzea dela, en Sweet Romako kornerrak montatzen dituzu olako lekutan, edo nolako... Bai, adibidez, ezkontzetan egite ditugu mai gozoak, jartzen ditugu hor, eskatzen digutena, baina cupcakeak, kukiak, gaietak, tartak ezkontzetan asko mozteko, eta orduan hori, dantza eta hasten denean, baina gerturatzen dira, eta hasten dira daukate hori jateko beraiek. Bikain. Rezena esaten dana, pixkak jo rezenarako talakotakon. Dantzan, karo, eske dantzan asko gastatzen da, eta orduan... Gozatu, inbiardu gorputak. Bai. Bai, eta bestela, enpresetan ere bai, orain gabonak datozela, festanen bat egiten badute, beraien logoarekin cupcake batzuk, edo lako gauzak ere bai. Bai. Bikain, eta esan desuna, buena izala iten adibidez, cupcakea mugurdiena, ez da? Frambuesana, ez da? Zer eramateu, adibidez? Jende izategu normalen nazten du madalena batekin, ez da? Bai da molde madalenana, baina da aberastuago, ez da? Daka gero ere bai mantekilla krema fiskada, zer desberdintasuna daka jende izateko? Adibidez, urinarekin egiten dugu masa. Forma ere bai garrantzitsua da, azkenan ez dauka tontorra, zergatik, gero kremarekin apaindu behar dituzu. Orduan, behar dezu temperatura bat eta denbora bat berezia, xapala gelditzeko tontorra. Hori da, xapala gelditzeko eta gero bai ondo dekoratzeko. Eta gero gainetikan, hori gazta krema edo gurin krema, hori, horrekin jolasten dezu, azkenan ez dela madalena bat, ez? Hori da, madalena baino fundamentuakin, eh? Hori da, segun ze momenturako madalena ondo dago eta beste batzura dago. Madalena ondo dago, ondun eundoko esneta zabalimak hartu eta askotan bertan zartu eta goxatzeko, baino hauek dia hartu eta hola jarteko goxatzeko, eh? Ondo. Horra adibidez gero egongo, mitikoak ez dakit,
tiramisua, kafeduna, hor betikuak ezin dianak endu, zein dia bostoiek esan dituzunak? Gurian Nutella. Nutella duna, ados. Txokolate krema, hori da. Sweet Roma. Ados. Sweet Roma, zertaz dijoa? Bizkotxo txokolate eta gazta kremakoa. Ados. Txokolate eta beian ere bai. Hori eske izenakin ja erortzen da. Azenariozkoa eta oreozkoa ere bai. Eta gero ja bestea jolasten juten geha astero. Ona. Bueno, eta nola moldatzea eskenian? 3 seme-alaba eukituzu, elanen, hor, ez dakit, azkenian zure umek eukituzunean etxen gehatu beharko, nola kuderatzen dezu hori guztia? Egia da, laguntza daukadala familiarekin. Aizpa hor zendune bai lanian, ez da? Bai, biak geundenan, baina ja berak magisteritza ikasizun, eta zeukan gauza hori probatzeko, aber ze gertatuko zen probatzen bazun, eta lehen urtean ja salto eman zun, eta badago ja irakasle bezala. Bai, orain jasi da, eta oso pozi dago, eta ni beraren gatik ere, bai. Baina, bueno, zure semei etxeko lan egiteko eta laguntuko zure bai ordun, ez da? Hori, eta ikastolara eramateko, eta bueltatzeko, eta bai. Berak baditu seme-alabak? Bi ditu ere, bai. Orduan badukagu lana, bai, denen artean. Eta nire ama. Hori da, gure amama, vamos. Komodinonena, Ondo. Bueno, hementxe, itzein, eta lehen da biziko urratzak inditugu. Jarrikotena hemen, da, oleo txorrota ehar bat, gio bakailua konfitatuko deu, baina lehen da bizingo diuna da, batzu jalea hau guztiai koloria eman. Gio batzu jau guztiakin, esan duen bezala ingo deu, alioli antzeko bat, alioli normalia madakizue, gordinakin iten dala, gio pikante xamarra gelditzea, eta gero etortzea pikante, baina ondo etortzea, Baina, hola, beti zukaldatuta da honian, xamurrago gelditzea, suabe gelditzea, eta ikusiko zue. Ia kutsara jateko gelditzea, eharra. Bueno, hemen ja, hau berotu zaigula, zuaiskak bertara botako ditugu, horrela xe, lako deu baratzurila kolori hartzia, eta jungo gea erreportai bat ikustea, ados? Oso ondo. Kaialdea jungo gea, hau dao, Bermeon, eta ikusiko zuen bertan, ze pulandmentuzko emakumia da hon, eta ze pintxo eharrak itituen. Guazen bertara, eta guantxe gaude gueltan. Aupa, Joseba, hamen gauz, neunaikari. Hamen gauz Kaialden, Bermion, da ingo txutie, pintxo gozo txue. Venga, etorri, probatek. Kaialde taberna hartun du guk hauntze dela 7 urte. Neuta janire, neuta labie. Honeitzen geizorik, eta hau onda zarratute. Da honeitzen total triste. Zelan ez dotingo nik biak. Ni ondo nau. Klaro, akizu zer pasatzen dan. Andrie, zara, 50 urte bakozun, da geizori pasau zen, biharra ez da urteten. Baina hauen, hartu Kaialde, da esan dut, bueno, biharringot. Hala. Da, hamin gauz biharrien, pintxuek, arrainek, afaizek emoten du, guardizek emoten du, pintxupe bai, da gauz total pozarren. Geizenak, gure klientek, diez bermiotarrak, geizenak. Bai, kanpoko jente asko etorten da. Horren datoz Madriletik, frantzesak. Ezuz, nondik etorten da jente asko be, Zaragozatik, Canarias, neguen Kanaizuk etorten diez. Dauzenen zaizek, San Martinek, Arrantzalegune, Madalenak, Gabonatan, hortan egutzen itzen duz igual menu berezizek. San Martin egunean itzen du porrozaldie. San Roque egune, marmitxe. Mariner egunean, arraine erozerdan. Bueno, venga, orain erdu. Engu, pintxo gozo txue. Venga, etorri. Gaurko pintxu da, tomate betea, bale? Hau tomate betea etxeko, eitzen du, honet tomatiek, eitzen du, ure imini irikitzen, ure gatza botaten txagu. Gure arrantzaliek horrek be, apresizin bidatzo, behitu zema biharritzen dauien. Lau hilabetien etorbarik etzera. Lau hilabetien itxosuen. Gero etorten dizenien, lau hilabete oten dizerri zen, bai, apresizin bidek, amiko arraine. Gero itzen zagu azalaken du,
erdibitzu, dana, barroko dana, otxitzu, eta gero itzen du, honea sartuntzuaz, kentzintzagu hori zue, eta nazte itzen du, honeaz salpiko itxuaz. Eta guk hemen, Kaialden, beti gudu atunenen pintxuek imini. Salpiko itxuaz imitzen du bokata txikitsuek, imitzen du tataki de bonito, tomatiaz, albondegilek. Guk atune asko ibiltzen du hemen Kaialden. Atunen pintxuek beti saltzen diez, lehengo saltzen dizenak, diz atunenak. Da gero itzen du, segiduen, hau ajo blanco. Gusten zuia, hemen daku hogizen, dekuz hemen almendra zurizek, da berakatzak. Da hori zue ona, hori zue oliba esku. Sartu, batidorie, zelan duen altzaten, haulan botaten txagu hori zotzue. Altzaten, zelan itzen dan maonezie, bardin. Botagatza, proba, total dau gozo. Hori be, eitzen du albaka horizuaz, eitzen du horizo bat, albaka dune. Ta tomatie, azal, hau, kanpoko mandie, eitzen du pintxe. Albakan guztotzu okitzeko. Gero eitzen du, hori barrue, emitzen du pintxuen, ajo blanco, honegaz salpiko itxuaz, da, ajo blanco beti iruten daue horrek, matza eta horrek. Da imitzen txagu matza, bat, txikitsue. Honeaz ajo blancoaz jateko. Total dau gozo. Bueno, Joseba, ametik, zaten du, venga, Kaialde tabernatik, Bermiotik, agur, venga, ondo pasadan hori, mozo handi bete, venga, da etorri bueltan, udien hau nator bizarozta bere, venga, agur. Ai, ama, karize, pintxo ederra, Oso, ai, ama. Indezun hor, ajo blanco hori, gero, tomate hori beteta, atunakin nola ez Bermeon, ai, ama. Eta zudakasun saleruagin, ai, ama, hoi da, taberna xarmangarria. Nahezunien honea etorri eta beste pintxo pare bat ingoitugu elkarrekin, eundokuak, Ni irrikitan naho. Bueno, bezarkada bat eta jarraitu goxatzen, eta goxatu arazten hor. Alabakin, aurrez aurre, eta seguru denai goxatu arazten. Mil eskerta gurian jarraitzeko, hemen behitu hauek kolore hartzen nahi dia. Hasi dira, bai. Utsiko deu pixa gehiago, eta ingo deuna da, hauek laizter iragatzi, betu, iragatzi beruan, eta berokin beak ere ura desente galtzeu. Zatik gero, salteatzea botatzen badu, eta ura asko balin bakaptzea hauek zuaizka tartetan ura gelditzen dira, eta bestera zipristin mordoa botatzen ditu. Bai, salto asko ditugu. Biharko deuna da, hemen behitu, beste baratzuri batzuk bihar ditut, baratzuri saltza martxan jartzeko, eta nik jungo naiz hauek ateratzen, eta orduan hemendikan hartu, harrapatu, eta batzu saltzaiteko erdila hola beharko ditugu, Bai, 8 bat ale. Zuritu eta listo. Bai, zuritu, eta txikituta jarri, eta gurinetan goxatzen jarriko ditugu. Hemen atako ja beste lapikua, sartaia, hobeto esan da, eta hemen jungo gea goxatzen. Vale. Bueno, guain gabona datozela, iten dituzul gabonetako gauza berezik? Bai, esaten dizkizun cupcake oiek Cupcake bat turroiena edola? Bai, turroiana, kanelazkoak, olako gauzak bai egite ditugula, astean joaten ganak aldatzen. Eta gero, nola tarta pertsonalizatu asko egiten ditugun, eskatzen digutena ere, bai. Tartak, 24ako, 25ako, 31ako ere bai, pentsatzen biegun idoiek potentenak egiten zula, ez da? Bai, bueno, egia da, ez dala postre bezala egun horietan eramaten. Izaten da gehiago, aurreko egunetan edo urrengo egunetan, horrela familia nola egoten da hemendikan, orduan jateko. Eta orduan bakoitzari gustatzen zaiona. Urte bukaerako lanetako kere bai izango dira, ez da? Hori enpresetako, afaritako eta olakotako? Baita, bai. Hori pertsonalizatuagoa ez hainbeste gabona, gehiago logoak eta horrela, baina bai, beti dago, egia da hori, lan mota juten dela aldatzen momentuaren arabera. Ados. Bueno, eta hori dana, zuk kudeatzen dituzu pasteloi guztik, nola zaude? Bueno, bai, goizetan Elena dago nerekin duela urte pila batetik, eta bien artean egoten gera, hori, kafetegian kafeak ateratzen eta horrela, eta bitartean ere bai, pedidoak eta egiten. Eta, bueno, oso goiz esnatzen, eta azken handan ateatzen da. Lo gutxi iten dan ateatzea horre, ez da? Hori da, denbora gehiago daukazu. Ala izatea. Eta, bueno, zein izan da azkenengo urte hauetan neukiezu nola eskaera berezilena esatezu, honek eskatu zin pastel hau, gauza berezila, baino ikiarri jatea zala, edo? Ezakitan bereziena, azkenean, hori, dia oso desberdinak, ez zer da bereziena zaila, baina duela gutxi eskatu dizkigute
tarta asko eta cupcakeak serie batean jartzeko. Bai? Tarduan, ezin da esan zer serien, ezin da esan. Sekretua da, baina teatzen danean, enteratuko zian. Bai, Vale. Eta bertako serie bada orduan, Hemengoa da, eta orduan, ilusio egiten dizu, ez? Ze gaina ez da ezo ikusten denbora pasa arte ester grabatu dan. Eta orduan, orain irrikitan ateatzeko eta berze ateatzen ikusteko, eta? Bai. Ondo. Bai. Eta adibidez, oso bereziak indituzu, edo zen euskanetakoak eskatu izkizue, edo zer eraman dezu area? Ez, eskatu digutena. Beraiek argi zeukaten gidoilariak zer behar zuten, eta bai, gaina euskaraz grabatutako seria da, orduan, ilusio gehiago, ez? Ze ona. Bueno, hementxe, bakailua inbiar deuna da, behitu, olioa etzion hotzotza, etzion epelarez, zion potenten baino guain konfitatu nahi, orduan zubaxuan konfitatuko dugu horrela, lasai, bale? Hau laminetan mozten dut, Josa? Bai, laminetan, txikitu, laminetan, zatikan gero nola iragatzingo deun, geldituko ja pusketak hortxe bertan, da hemen nahi deu gurinetan zaporia galditzea. Primeran. Bale, eta ni hemen jungo naiz, belarrak eta kudeatzen, gero salteatzen deunien jartzeko. Ondo. Bueno, eta, adibidez, kafeetan, zenbat kafe mota dazkazu hor, kafe normalak dituzu, edo basaude... Bueno, utxa, ebakia eta kafesnea beti egon barria, ez? Bai. Bai, baina gero... Eta gero Euskal Herrian, hain klasikoa gehala, ez da, Kostatzen da pixkat ateratzea, baina, bueno, gero jendeak probatzen duenan ere bai azkenean... Errex mugitzituzu beste aldera ere bai, ez? Zein dia horiek mugitzituzunak beste aldea, eta ze kafe mota dituzu? Bai, guk egite ditugu adibidez, vainilla cappuccinoa, moka, karamel latte... A ber, nola moldatzea vainilla hori egiten adibidez? Nola dijo hori, montaia horrena, kafetxo horrena? Izaten dira hori kafeak, bai, adibidez vainilla cappuccinoa, sirope batekin botatzen diogu, gero bere aparra, gero jartzen diogu bihotz formako txokolatea gainetikan... Azkenan, kafe bat hartu dezakezu edonon eta edonola. Baina momentu bat bizi nahi baldin badezu, esatezu bira, gaur zer behar dut? Holako zerbait ez, zure momentua disfrutatzeko. Ona. Eta kafe horien bila, seguten da, jende heldua, jende gaztea, bikote bat enamoratu berri dana, o ze jende gehiago gote dira. Bai, duela urte bat, jende gaztea bezala zan, ez? Nik uste dut hori, zerbait berria zenez, jendeari kustatzen zitzaiola, helduagoak zienei, kostatzen zitzaiela pixkat aldaketa hori. Hasi di animatzen. Pila bat. Orain esango nuke gehiago dagoela jende heldua gaztea baino. Bai. Baina hori, adibidez, irabiatuak eta horrela ere egiten ditugu. Eta horren bila bai etortzen dela jende gazteagoa. Baina dena daukagu azkenean, ez? Denen gustora eukitzeko aukerak. Eta ja zema denbora osoa zabalikan ja. 11 urte. 11 urte, Bai. Azkar pasatzen da denbora. 11, ez da, 11 urte pila bat, 11 urte, zehazki, denbora erki pasatzea, Bai, oso azkar, bai. Baina, bueno, gustora zaudenean beste gauza da. Dudi gabe. Bai. Eta, hau da egiteko, zuk nondik etorri zina, ez dakit ikasketak intzen ditun, beste taberna baten lanen zeuden, nola izan zen zure aldaketa? Ni kontatu zinen, baina berri hone kontatzea. Ni ingenieritza ikasi nun, eta, bueno, lanean egoen hemen Donostian Añarbeko uretan. Baina hori gutxi ganaka, igande eurutxo batean horrela, cupcake batzuk ingo ditut. Eta gero bizkotxo bat, eta lagun batek eskatze izu gero, faltzen etortzen zea denean, ekarri. Eta gutxinaka ikusi genuen, bueno, bai nire izparekin hasi nintzen, hori zala guri gustatzen zitzaiguna, eta... Arrakasta zutela, eta... Eta nahi gabe bezala, ze gauza hauek asko pentsatzen baituzu agian, ezea ausartzen salto amatera, ez? Gazteagoa ginean ere bai, orduan erresagoa da... Salto itia, utzura, ez da? Bai, eta hori, duela 11 urte hasi ginean, eta nik hor jarraitzen dut, Garazik bere bidea jarraitu du, baina, bueno, hidromatik egoten dala egun bat bai eta beste ere, así que... Baina, bueno, ze hona da, bai, olako salto bat ematen desunean, zaten dala putzura botatzen zehala, dana berria dala, zure aizpakin, edo sozio batekin... Asko laguntzen du. Bai, zatik handano dazkau gora berak, eta bera zabenean bestia goran dao, eta zuberan zabenean bestia goian, eta azkenean batanon artean gauza gaurra goten dira, ez da? Bai, nik uste oso garrantzitsua dala hori, ez? Bueno, aukera baldin badaukazu behintzat, ze hori, beti ez daude goian. Eta ona da bat goian dago, eta beste abeian, eta beste momentu batean alrebez, dala. Eta karrua hor dijo aurreka, venga. Bai, oso garrantzitsua iruditzen zait, alba da. Eta, bueno, eta ez baldin bada ere bai, ez bala zure sozioa, bueno, beti eukitzea jendea gertu laguntzen zaituena garrantzitsua da. Zure bikotea, familia, azkenean momentuak
Hori, goian eta behian daude. Eta aguantatu bazaituzte. Eta zerbitzari beti ikusi bertu goian daudela. Osa, klientek ikusi bertu beti goian gaudela, ez da? Bai, gainera hori. Saiatu bintzat, saiatu. Gainera, bai. Bai. Bueno, hemen ikusi zu, gurinetan erretzen danean beste zapore bat ateatzeu, baratzuriak. Eta gero hemen ingo deuna da, irinak ingoxatu, botako deu salda, eta ingo deu ligatu pixkat. Eta behin ligatzean ian, gero ingo deuna da, iragatzi. Nola ja batzu jan usai amendakaon, eta hemen hauek gaidia konfitatzen. Ingo jotena da, buelta eman. Buelta emateiak gehiagi maino lehenu. Osa, gehiagi itean ian, gero ja buelta emateiozu, eta hau txite zaizki. Orduan guain, erdibidian daudela, buelta emateiet, eta beste aldetik ondo itia. Bale. Haure, badi joa, txirriki txarraka. Bueno, hemen txe, pala mordo bat erabilitut, eta hemen txe galituko dira. Bale, eta hemen guain, gero ikusi zuen zenbat belar bota eten, Baina, daneti dago, albaka, hemen menta, perexila, eta gero ingoitut mordoa eta beraztu, zuaizka horiek, olio tanto batekin. Hemen guain, ja, usai hartzen nahi dela, ja, bere kolori hartzen nahi dela batzurik, botako jot. Irina, goiaraka da. Bat, ederra, eta erdi ere bai. Venga, eta guain ingo dut ruix bat bezala. Hemen nola bexamela bat ingo bagenun bezala. Bakarrikan gero ingo deuna da, loditu berren esniakin, lodituko deu arraizaldakin. Bai. Eta hau egiten goazen bitartian, esan behar dut, abenduan 18an, ze egun berezia datorren. EITB-ko maratoia. Eta urtengo legeroa, bizi bedi, bizi posa. Eta badakizue, xosak bildu behar diala, bizuman irikita dagoia, bialtzeko bertara xosak, gero 18an deiak horrengo dia hartzeko, bueno, hartzeko, deitzeko zuek, guk hartzeko, eta dirua jartzeko, zeatikan, bakizue olako gauzak ikertzeko, beti dirua behar dela. Eta ze garrantzitsua dan, helduen ongi izatea. Salda ala, danok dakau helduen bat etxen, denok nahi dute ondo egon, ondo bizi, eta sartzaroa ondo heldu, ezta? Eta ez da behaintzako bakarrikan, baizik eta gu bertara iriste geanean, berdina gertatzea, eta dena aurreatu doteko, danak hobeto iristeko. Eta hau emateu aurrena hola aitezunian, potoltzen da, eta emateu, grumito bat atzen diala, baina lasai. Zuek vuelta eman, eta ligatu itea. Eta behin, potologi jartzen danean, iten diuna da, beste salda pixka bota. Eitu, horrela, eta hau da, baratzuri saltza bat, earra, itezula batzu jakin, gurina, irina, eta saldakin, besti gabe. Saldik ez bakazue, alda debain urakin. Saldak beti bere ikutu emango dio. Baina, alko zanin saldakin. Eta behitu hau, debain gotena dago, ja, itxali. Itxaltzen dut horrela xe. Eta behitu, beti ura botatzen demako txian osalda, emateu berrio moztu iteala. Zuek lasai egon. Berriro eman eurra, eta berrio moitu. Eta gutxionaka botatzen joten bazet, eta gillotan iten bazu hau, gero saltza finago editzea. Bai, askoz... Bai, poliki dena, ez da? Bai, poliki. Zu motelian dana hobeto itea eta. Horrela, vuelta. Eta hori iteun da, irekitzen hasten danean berriro loditu itea. Eta loditzen danean, gehiagin loditzen bada, bota beste salda pixkat. Bueno, eta hemen, saltxa hoiten gago dela, behitu, berriro loditu zaigu, bitu jase itxura hartzen eidan, Finegi usten bazu ez da okuidukan, zatekan gero irekiten usten dezu denbora gehiago, eta ja murrizten juten da, eta beste puntua iritsi arte. Venga, guain emango jo beste salda pixkat, eta beste meneito bat. Bueno, eta hoiten gaudela jungo gehan, beste pertsona batena, tarta pertsonalizatuak ititu nare, bai? Bai. Olatz, ikusiko zue, malen deitzen da, gurekin lanien hemen ibili da, obradoren ebain erekin, bea eibarrekoa da, eta kiston eskua daka. Ikusiko zue. Guantxe gatoz gu bueltan. Kaixo, Joseba, aspaldiko. Goratzen nauzu, malen hormatxea naiz Eibartikan, eta gaur tarta pertsonalizatu bat egin dizut, Joseba Arginano Zukale herrian. Nahi duzu ikusi zelan egiten den? Goazen. Gaurkoan Eibarko Urkipe Soziedadera etorri gara nire proposamena sukaldatzeko. Eta ona hemen, osagaiak. Hau izango zan bizkotxua egiteko, hau gazta kremaz betegarria, eta hau dekoratzeko. Lehenik, txokolatezko bizkotxo plantxa egingo dugu, eta osagaiak hauek dira. Lau arrauz, irina, azukria eta kakaua. Eta gatz pixka bat botako diogu.
Lehenik eta behin arrauzak arrotuko dugu azukriakin, volumena doblatu arte, eta ondoren irina eta kakaoa tamizauko dugu batera eta gehituko diogu mingain batekin. Sukaldaritzan hasi nintzala DBH bukauta geho, inun ikasketak Leioako Ostalaritzako eskolan, 4 urte nintzen hor, eta geho pasau nintzen masterra egitera Carlos Arguiñanon Aialan eskolan. Bukau eta geho hartu ziaten Joseba Arguiñanon Sukalherrian programa, justu aben, eta ondoren eskontzetan egon nintzen, eta geho pasau nintzen Joseba Arguiñanon Obradorian lana egitera. Nik usteet gozogintzako maitasuna hori etorri zitzaiten Joseba Arguiñanon Obradorian lan inuanean, ze azkenian Leioan ikasi nuanean zan gehiago sukaldatu, baina gozogintzako maitasuna gehiago Obradorian lortu nun grina hori. Guain dela urte eta erdi hasi nintzen proiektu batekin deitzala Cooking with Me, eta Instagramera igotzeet nire tarta pertsonalizatuak, eta saldu egiten dut, bai. Eta pozik nago emaitzakin. Guaindikan denbora gutxi ninjoa, baina geroz eta tarta gehiago egin, geroz eta esperintza gehiago hartzen juten naiz. Nik gehien bat pertsonalizatuak iteet, baina gero bai tarta tradizionalak adibidez San Marcos, Selva Negra, eta baita tiramisua eta panakota itez, ni Erasmusa Italian innun, eta orduan dakat beraien errezeta sekretua. Así que ondo ateratze zait. Txokolatezko bizkotxoa egiten den bitartean, krema egingo dugu, eta krema egiteko esnegaina arrotu behar dugu, ondoren mascarpone krema gehitu, eta azkenik azukrea hautsa bota. Bizkotxoa labetikan ateratzen degunean, moztu egin behar dugu, eta 3 geruzetan banatuko ditugu. Eta ondoren hasiko gara montatzen bizkotxua, krema eta bizkotxua krema. Nik esango nuke orain arte egin duten tarta politxena o espezialena, bereziena, izango zen Lilo eta Stitch, nire lehengusina txikiari nion eta eman nionian, eman zian bezarkada bat super ilusionauta. Eta nire erronkarik handiena abokado zen 1500 programako tarta itia, egia esan da esperientzia oso politxa izan zen. Gabrielak eta Anderek esan zuten izugarrizkoa zala tarta. Eta amaitzeko nire zati gustokoena dela tarta dekoratzea, eta apaintzeko dazkagu marrubi, masusta, mugurdi, ahabi eta mugurdiloak filizatua eta baita txokolatezko bolatxoak ere. Guaingo etxean ite tartak, baina nordak igual etorkizun batian denda bat irikitze dut. Ze munduak bira asko ematen du, así que zein daki. Bueno, Joseba, hona hemen zure tarta personalizatua, Joseba Arguiñanon Sukalherrian, eta gorantziak Eibartikan bakizu non nauan, así que, bueno, ondo izan. Agur! Malen, ze ondo zabiltzan. Poste naiz asko, bezarka da ondi bat hemen lantalde guztian partez, eta jarraitu horrela goxatzen, da goxatu arazten, Lana gozobilana goxatu araztea da. Bezarka da ondi bat, ze harrein dezun. Jota Sukalherrian, onna. Bueno, hemen behitu nola, hemen egon geha vuelta gabita artean, eta behitu nola loitzen di joan. Unda ez, salda tanto bate bai botako jot, eta nola ez, gatza. Sosito ez gai bili behar, Inoiz ez. Inoiz ez. Eta gozo gintzan, jendia pentsatzeu, gatzik ez dara matela pastelak. Eta bai dakaela... Garrantzitsua da. Garrantzitsua da. Zatikan bizkotxo bat iteko garaian, gauza askoi, gatza oso ondo ez. Behar du pixkat. Bai, puntu pukiak ere bai, ez da? Bai. Adibidez, guk cupcake batzuk ere egite ditugu karamelo salado. Eta kontraste hori ez, gozoa gaztiarekin. Gaur egune bai txokolatia gatza puntxu batekin, Bai. Egia esan, lehen omatezun gauza batzuk ezintziala elkartu. Hori. Ezintziala, baino gaur egune azul marino beltzakin ere abiltzia badago, ez alda ala, Hemen dana gontxia da, lehen omen esantzikun batek, Alda orduan. Bai, alda. Bai. Zu oitu bertzea, behaiek elkarkaki guztua daude, etxean abiltzen zuzea, Bueno, hau ingo deuna da, hemen iragatzi, eta presutzi, gero gaineti botatzeko. Oi, ama, ara marmela da induna batzu jana hemen. Ona. Vale, hau, listo dakau.
Eta, behar dezuna da behitu hemen alioli berezi hori ingozu, bale? Primeran. Hemen ja, epelian dao, bueno, epelian ez, beruan, ingozuna da, batzuik denak atea, Bai? eta hola, eta dendabizi batzuik denak zanpatu. Venga. Gatzare baikarriko zu, sosito ez gala ibiliko. Eta gero, bertako olio pixka botatzen jungo gea, eta ligatzen jungo gea. Primeran. Vale? Venga, hoi zure kontu, behitu hemen, Oh, ze saltza, bikaina indau. Hau hemen utziko eta pelian batian, gero platera datzeko. Bueno, eta zuretzako zein da sasoiik? Hola, lanpetuena zaudena. Zaten, bueno, Donostin udan lanpetuta demosea, hoi seguru. Baina ez dakit, igual udan jende pastelito gutxi eta, horre. Bai, ondartzako eguraldi egiten badu ere bai, jendeak aprobetxatzen du ez. Egia da azken udarauek oso eguraldi hona egiten ari dela, eta orduan disfrutatzen ari gehala ondartzaz. Eta orduan udara... Pisketa raro da, guri ere gertatzea eguan, bileiteun egunetan da udaran, eta jende alde zarrea, eta kalea, eta putean nian, da orduan bai. Baina bestela ez. Bestela, ondartza jun berdeta, ez tezu, pastela jaten, igual, jungo zea, Igual, jungo zea, baina... Baina, ezkontza garaia, jaunartze garaiak, hori notatzen dugu, bai. Eta asteburutan izaten dira beti, larunbata igandetan. Orduan, asteburu horietan, maiatza, ekaina, uztaia, notatzen da batana. Bai, gainera asteburutan, eta ezin dezu asko aurreratu ere, freskoa da, egunekoa da. Orduan, baina, dakizu, iritsiko zaizula lan guztia, baina gomartza itxoiten bezala. Ondo, eta orduan hori udaberria izatea orduan, ez da? Osea, jaunartzek eta azteianetika, maiatza izateala, gio ja ekaina eta ustaia jende gehiena hortxe eskontzeala, ez da? Bai, ze lehen udara, abuztuan ez zian eskontzak egoten, baina orain, maiatzetik urrira arte esango nizun, eskontza pila badaude. Bai. Eta, despedidetako tare bai hola ditituzu? Despedida light, esango diogu. Vale, ulertuet. Vale. Bai, bueno, a ber, guk egiten dugu, eskatzen diguten guztia. Baina batzutan bai limitea jarri behar ditugula, ez? Ez dago dena, dena onartuta... Zai izango zen. Vale. Ondo. Eta, adibidez, tarta horietatikan, despeditatakotikan, zein indezu, hola bereziena, hola, el más heavy, esaten, no like that. Baina hau ez ordutan emititzen da guardian, ez? Guardian, baina hitz klabeak alditu erabili. Bai, ez, normalean izaten dira emakumentzat, orduan... Bai, saltxitxa... Bai, betu jazuz. Vale. Ai, ama, ondo. Egia esan egun horiek ondo pasatzeko dira, eta danakin pasabiar da ondo, eza? Bai, ez ez minik egiten inorri, bira. Holaxe. Bueno, eta hortaz aparte, a ber, 3 seme alaba, pentsatzen dut etxian gazilla ire emango jo, zulo, ez dakit etxian prestatzen zu, gehiena? Besan behar dizut, nire senarrak sukaldatzen dula gehiago. Bai, nik baina denboragatik. Bueno, berak ere bere lana badu, baina... Bai, enpresa baten egiten du lana, eta azkenean bere ordu... Hori da, eski autonomoena... Zueta gaixo jartzen, behaldu gaixo jarri. Bai, eta egia da, umeak azkenean ikastolan bazkaltzen dute, Eta afaltzeko, zein da afari izarra beha jentzako eskatizu, venga, hauin, o zeiten du gizona gehienetan? Ez digute guri eskatzen amamari bere estopa. Hor dago, betiko estopa... Amamaren estopa. Amamaren estopak irabazten du beti. Bira errexea dela, baina azkenean lana dauka, eta orduan... Inbar da. Mama bali magazu bitarten sopaiteko... Hori da. Aguanta, heldu horrei. Nazkatzen den arte. Hori da. Hemen txe, bakailua, ze gauza hona, bakailu hola konfitatuta. Hemen alkozan honekin pilpilear batin, behitu azpilan dakan, saltza honekin, hau ostutzen utzi pixkat, triki, eundoko pilpila ingo genuen. Bueno, hau ingotena da, hemendikan atera, hemen utzi, hau geho zerbitzatzeko hemen utzikoet, baino, horre iguen hasi bertzea olioa botatzen hortikan. Orduan, hartu hau, eta harrapatzen dezu olioa, eta venga, bota, masatxo horrei, eta ligatu. Bota, eta ligatu. Horrelaxe. Bale, bikain. Earki goaz. Hau, berotu zait, nik hemen brokolia botako ditut, eta belarrak bukaeran botako ditut, Zatikan, zapore mordo bat emateko, eta aguantatzeko bere freskotasuna. Hau, iragaztitako aiak enduko, Baina zuk eukiko zu errezetan bat erregina esatezula, nik hau egiten dio, ez dakit, patata revueltua, bintzat, edo ez dakit, barazkitxoen bat, edo arraien bat, edo... Egia da arrautza fregituak, patata on batzuekin, hori faionena, hori baino... Zoparen estilokoa, baina azkenean umei piat, eta guri ere bai.
hori, ostiral batean, bueno, orain pizzen mundua ere bai deskubritu dugu. Bai, ez da. Bai, senarrari oparitu diogu labe bat pizzak da egiteko, eta hor gaude, masari puntua emate. Ze ona. Eta bai, azkenean da hori, dana ez, masa egin, momentua pasatzea ere bai. Zenbat urte daka guantxe umiak? Elak 7 urte ditu, Bai. haien txoklau, eta amatek 9 hilabete. Ona. Bai. Neriak ehala dazka, neriak guantxe indu urte bete, txikitzenak, haundillenak 11 eta alabak 8. Eta egia zen hor, edade bada ona, jaten emateko eta eman ibiartzia ezatik, garrantzitsuna da edade horiekin bintzat probatzia. Zatikan, 3, 4, 5 urtekin gaina behaiekin jan behar da. Garrantzitsuna da, jende izatu ez, unbei hau emango jo jaten eta gero gubikote jango dugu. Denak berdina. Ez, denak berdina. Razio txikiagoa, baina denak berdina. Bai. Eta elkarrekin. Bai. Eta eskolan gertatu duan eta zitzein, arratzaldian, ze gertatu duan, nola. Eta azkenian gero, jaten eman ondo, eta zu jaten bazu bere aurrean behi probatu itegue. Bai, hori egia da. Aurren ez gustatzen, gero jan itegue. Esan da. Ezagunan gehiago. Ez gustatzen, baina jan iten du. Eta orduan danetik eman behar zaie, arraia, aragia, barazkik, sopak, indabak, danetik pixat eman behar zaie. Hombre, ez da ona da, behai makarroiak eman, eta gero gu bestia jan. Ez. Danetikan. Makarroia, batano makarroia. Hoi da. Eta azkenean behiek ikusi tegu eta azarretu dira. Baina gero ikusiko zu, hemendik aurrera bai esatezuna, guain pizzakin azte esatea, hamburguesakin, bestia. Neria ja 7 sortzi, 9, 10 urtekin ja, gauero nahi due pizza, gauero nahi due hamburguesa, gauero nahi due pasta, o ez dakize. Ezagutzen dute ja, eta... Ezagutzen due, eta ja... Baina, bueno, garrantzitsua da beti jatia danetikan, eta etxian bintzat hoi jatiak. Egeo festa duaztela, o ez dakit, o urte betetze berezi batea duaztela, jande esatela nahi dutena, baina... Eta jangeletan ere bai, ikastoletan ematen dietela oso ondo jaten. Bai, eta gaur egun gero eta hobeto, eta janari ona, eta bai, ekilibratua. Bai. Bueno, hau behitu, belarpilat esan dizu botatuko etela, eta etzan broma, behitu, hau dena, barroa. Eta hori bai, guain, salteatu, hemen gatza bota jot, eta piperra uzare bai, eta hau, listo dakau, hola, bakailu bai, oe polit eta goxo bat iteko. Vale, hau listo. Zer nahi du izan txikik? Esaten du ja pasteleroak izango diala edo? Zurekin lanen jarraituko dutela edo? Bai, helduenak hori esaten du. Suitroman egingo duela lana, handitzen danean. Bueno, ia etortzen da eta laguntza digu pixkat, maia jasotzen eta ez dakizer. Ertainak esaten du futbolari izango dela. Bai, Realekoa, hori bai. Realekoa. Ona. Eta txikiak oraindik ez zer esaten eta zer bildurra bertzen hitz egiten dunean. Hasi alda ja, lehen da bizi, lauanketan ibliko alde batetik bestea, ez da? Bai, leku guztitara igotzen, golpe pila bat buruan, bai, tokatzen dana da orain. Bueltatu zeate guri berdinak, eta ja danetik genukan, osin lekutan, eta guain txikik, eta beti entxufek, eta bestia, eta beti berriro dana bere lekura bueltatzeat, mekatzik lamar. Bai. Bueno, hemen txe. Jarriko ten, alioli hori kiston itxura hartzen nahi da, Bai. Earra. Bueno, hau, gainetik botatzeko, prest. Zuak itxaliko ditut, eta ingotena da, ohetxo bat onena jarri, esan duen bezala. Eta gainerretzeko, dakat hemen sopletia. Bueno, ingo deuna da. Hemen jarri. Brokoli ohetxo bat. Bueno, eta... Autonoma zehala, badakit bidaiari amorratua sinala, gaztetxokin da, pixkat, ja, destino kaldatu dituzu, murritu dituzu, gertuago ibilteze, edo... Orain hirugarrenarekin, hasi da pixka kostatzen gehiago, ez? Bai, denbora gutxiago, danak gehiago kostatzen du, baina, bai, egia da, pentsatzen degula bidaiatzeak asko erakusten diela. Eta aldegunean, hortxegoaz, bai. Bai, eta egia da, gero galdetzen dieztunean gauzet, osea, helduei galdetzen dieztunean beti gogoratzen dira bidai hoietaz, ez, bereziak dianak, eta asko ikasten dutela. Ateratzen dian bakoitzean, bueltan ikusten diet heldutu diala, pila bat. Eta asko iteu, kanpoa jun, ikusi, kasi, zer da hon, beste kulturak probatu, ez da, eta azkenean hori danak, berazten du. Beitu hemen, Guain, gainetik erreko dio, bola. Alioli berezin dugu, esango zu, zenbat alioli bota jozu, lasai, esan dizutena, baratzuri erreta da honian nola, kiston xamurra gelditzea, eta ez da bat ere astuna gelditzen. Hola, gainetik erre, eta guain, baratzuri saltxa bota, hola, horrelaxe, eta bukatzeko historia, perexil pusketa bat, eta listo dakau.
Bueno, Latz, mila esker etortzeatik, Eskerrik asko zuri mila gonbidatzeagatik. esker Donostiko zabaia goxatzearazteatik, eta zuei horreoteatik. Hemen gaurko bakailua, gainerreta eta brokoli belardunekin. Eskerrik asko, eta urren arte, urren erreportaia. Eskerrik asko. Agur. Agur.